Eta opor egun hauetatik bueltan garela, lehen aipatu dugun bezala gai polita ederra daukagu gaurkoan gure gaurko elkarrizketan, ipuinak ditugu mintzagai eta ipuin hauen sortzaile eta gidaria ere edo jostuna, berak dioen bezala, Amaia Elizagoien, arratsaldeon Amaia. Arratsaldeon. Zuk esaten duzun bezala, ezta? Zu Ameli ipuinen jostune zara, ezta? Hori da, ipuinen jostune. Hori da. Zein da Ameli zure hitzetan? Nor da Ameli? Bueno, ez dakite hainbertze aldiz errepikatu dutelako, baina Ameli azkenean da herri-zerri ipuinak kontatzen eta ametxak, bueno, ipuinekin lotzen edo josten ibiltzen den neska. Eta, bueno, bai, hola definituko nuke, ez? Azkenean ipuinekin jolasten duena eta saiatzen duena pertsonengan, bai aur, bai helduengan pixket sortzen magia hori eta herri-zerri bidaiatzen magia horrekin. Aha. Ipuin hauek zuk kontatzen dituzunak, zeureak dira, zuk sortuak edo originalak dira eta zuk moldatzen dituzun nolabait? Bueno, azkenean denetatik pixket egoten da, ez? Haunditzetan aipatu izan duten bezala aurren kasuan badago pila bat material arrasona gainera gaur egun. Eta bai beti ibiltzen dut kanpotik harritako materiala lantzen dugu. Beti azkenean bat diozu zure ukitua, ez? Material guziei, ipuin guziei, eta gero ere bai nik sortutako propioa eta pixket uztartzen dugu biek helburuaren arabera. Zein nahi dugu transmititu, zein da publikoa, zer helburu badu ipuin kontaketa honek, eta horren arabera gaten gara material sortutakora edo guk sortzen dugu beharren arabera. Ze gai jorratzen dituzu zure ipuinetan, Amaia? Bueno, adinean arabera, baino beti badaude oinarri batzuk, ez? Eta gure ipuinekoa dutena berezitasun bezala da dena badutela helburu bat, ez? Batzuk badute helburu arrasumia eta bertze badute helburu batzuk sakonagokoak. Baina azkenean da ezkidetza lantzia, feminismoa lantzia, lantziak gaur egun gizartean aipagaitugun gaiak edo gatazkatsuak diren gaiak eta pixket hoiei matia indargune bat eta azkenean modu sutil batean lantzia etikoak diren gai hoiek edo kezkatzen gaituzten hoiek, errango nuke hola orokorrian. Eta ze adin tarteri zuzenduak? Bueno, hasieran proiektua hasi nuenean, pixket aurrei zuzendutako proiektua izan zen, baina gero, bueno, hasi nintzen lantzen bertze adintarte batzuk, ez da irela inoikoak, hasteko 0-3ko adintartea, aurrezkuntza ikasi nuen, eta momentu hortan sartu zitzaiten gogoak eta interesa adin horrekin jokatzeko, ez? 0-3 nola lantzen alda literatura. Eta, bueno, formakuntza batzuk jaso nituen, etxetik formatu nintzen, eta hasi nintzen adintarte horrei erreferentzia bat iten, eta materiala sortzen pixket adintarte hortako, ze hor bai badago utxune handiagoko bat material aldetik. Eta gero ja ere bai hasi ginen lantzen pixket helduen kontaketak, eta, bueno, ze gai nola landu ere bai nera bezaroko gaiak ere bai, eta bueno, azkenean konturatu hor duko bai erten aldugu landutugula adintarte posible guztiek modu batean edo bertzean. Batzuk hobe eta bertze batzuk, bueno, igual ez olako sakontasunean, baina bai landutugu. Gaztetxoen eta helduen tarte hori ez da hain ohikoa, ez, ipuin kontalari batentzat. Ez dago hainbeste aukera, ez, ipuin kontaleri bat kontratatzeko orduan, beti pentsatzen dugu aurrengan, ez? Bai, bueno, azkenean nik konturatu nintzen, pixket mundu honetan sartu nintzenean, beti izan naiz arras literatur zalea eta beti irakurri izan dut ahondit, baino konturatu nintzen, ipuinak bazutela kabida helduen artean, eta ahonditzetan, infantilizatutugula ipuinak, mandiagu aurrukitu hoi, baina, bueno, guk ere badugu aur bat barnean eta guk ere handitzetan gauzek ez ditugu ulertzen nahi bezala objetibotasun total hortan. Eta holakotan ipuinak nire ustez baliogarriak dire buelta batzuk bateko, irriteko, momentu batez deskonektatzeko gure rutinetatik eta gure, ez dakit, gure paper hortatik dena egokia izan behar den hortatik eta disfrutatzeko eta ez dakit. Nire ustez kabida positiboa duela eta ona. Aurrei eta gaztetxo edo helduei ere zuzendutako ipuin hauetaz gain, ipuin berezien edo obra berezien tartea ere baduzu, ez? Zer da hori, zer da tarte berezi hori? Bai, bueno, erten da zuten bezala, proiektua pixkanaka handitzen ganden zerbait da, nire semi, erdin alda edo alaba,
Eta erabaki ginuena da, bueno, izaten alzituela magnitude ezberdinak eta gure proiektua zenez guk nahi ginen bezala manejatzen alginola, moldatzen alginuela. Eta, bueno, lagun batek ONG bat ireki zuen momentu batean eta eskatu zakun bere ONG-en aurkezpen egiteko. Eta pixkat bere gatazkak azaltzeko ipuin bitartez. Eta momentu hortan ONG-a behar bereziko aurrendako zen, Perun, eta erabaki ginuen, bueno, negin olein kontaketa bat jende unkitzeko, ez? Unkitzeko egitan, eta egitan sentitzeko horko errealitatean nahiz eta fantasia punto bat eduki. Eta orduan nire lankidea jadanik Olaia zen, baina, bueno, pentsatu ginen berak pila instrumentu jatzen du, hoien artean pianoa, eta pentsatu ginen izanen zela arraspoide biolina ere sartzea. Eta orduan gure lankide berria sartu zen taldean, Katrin, eta berakin iten duguna da pianoa eta biolinakin obra bereziak egin bat enduen dako. Eta gero, bueno, bertze berezi horietako bat, da azkenean hizkuntza, bueno, sorren hizkuntzan solasten duen neska eta zein hizkuntzan eta berak egiten duena da azkenean ba zein hizkuntzakin ipuin kontaketa bat eskatzen badakute tortzen danerekin eta bueno berezitasuna zein da normalean olakotan kontaketetan patzen dela interprete bat ipuin kontalariekin ez duena loturaik eta momentuen interpretatzen du baino bueno gure berezitasuna da lanketa bat dagolatzetik eta hori ere ikusten dela, ez, momentuan. Eta ipuin kontalari bat dela bera ere, orduan. Bai, hori da zein hizkuntzan ipuin kontalari bat, eta gainera arrasona, eta egiarran ilusio handitzez lan iten duena proiektu honetan. Aipatu behar dugu ere, orain aipatu duzulako zuk, Olaia ere hemen daukagula, zure lankidea, platoan dugula, eta gero izango dugula berak gitarra jotzen duzurekin, ez da? Hori da. Ipuin musikatuak egiten dituzuelako. Eta gero izango dugu aukera, ez da? Hori da. Zertxoa itola entzuteko eta bere galdetzeko bai. Oso ongi. Web horria ere aipatuko dugu, oso web horri polita sortu berri duzulako, ez da? Eta, bueno, ezakit duela zenbat, baina uste dut nahiko berria dela, ez da? Bai, webak ez ditu bilabete orainik. Eta, bueno, hiera izan zen gure proiektuan parte, erabaki ginuen, bueno, hemen profesionalki ja pausu bat aintzinetitia, eta webpa ez zinbertzeko azela prozesio honetan edo lan honetan. Eta horre erabaki ginuen web bat sortzea, eta, bueno, pixket izatea gure lanan isla, eta gure, ez da, gure jarreren edo gure proiektuak usteko moduan isla bat. Eta uste dut lortu dugula, ez, hori transmititzea webpan bitartez ere bai. Hortxe daude harremanetan jartzeko kontaktuak, bueno, gauza pila, argazki politak eta txukunak ere. Bai. Eta baita ikusi dugu xirrikituen jostunek izeneko atal bat. Azalduko diguzu hori zer den, Amaia? Bai. Erran bezala, bueno, proiektu hau, bueno, denbora nahiko laburrian egiaran, baina ahonditzen garen den zerbait izan da. Eta ziren ni bakarrik hasi nintzen, Ameli Puñen jostunen izenakin. Eta egun batean Guadalajaran izan da ipuinen maratoi bat, eta asteburu batez 48 orduz ez da gelditzen ipuina kontatzez, ez? Orduan Espainia guztiko jende pila bat hortzen da ipuina kontatzera. Eta han nintzen lagunon batekin, eta batean kusunen neska bat gitarrakin ipuina kontatzen dara nuen, jo, kristona da. Hau kristona da eta hau nikin nahi dut. Eta nire herrikoa da Olaia eta musikaria da. Eta, bueno, proposatu nion proiektuan parte hartu nahi zuen, pixket espliketu nion, eta lehenengoan normala den bezala arraru egin zitzaion, nik uste dut proiektua nondik norako akustia edo jo plasmatzea. Baina, bueno, gero hasi ginen lanean, eta iarra Olaiak tanik bat dugu filin berexi bat, arrasungi konektatzen dugu, eta erabaki ginuen izen propioa patzea gubiei, eta, bueno, xirrikitun jostu nahi zena jarri ginen. Eta intzin eta zinen trikitixakin, gitarrakin sortzen obra bereziek, hori da, musikakin eta azkenean euskal kantak sartzeko eta bueno, bertze ukitu bat duateko kontaketei. Ze zerbitzu pila bat eskaintzen dituzue, baina zeinetan sentitzen zarazu erosoen? Bueno, neri ipuina kontatzea ahonditzu gustetzen zait, afizio ofizio dut, hori argi dut, orduen, bueno, niri edozein alorretan tailerrak ematea handiz gustatzen zait, eta bueno, azkenean hain naiz hizkuntza ikasten, eta bai badut berezko, ez?
Baina bai, Olaiakin edo Katrinekin kontatzen dutenean, bere xeago da, ze azkenean bauzu kompainia bat, ze lan nahiko bakartia da berez. Eta gaten zara berakin kotxean, eta solaste dizue, eta botatzen duzu egirriek, eta tonterie konpartitzen duzu, eta nire ustez, azkenean lanean edukitzea sentsazio positibo horiek, eta bai, apoi hoi da kristona. Eta hortaz, azkenean aise komodoago edo seguro sentitzen zara normalean Olaiakin ditu eta Olaiakin gaten edizten nian, bai. Aurrezkuntza ikasi zenuela aipatu duzu. Bai. Noiz erabakitzen duzu ba, ipuin kontalaritza zure ogibide bihurtzea? Bueno, sartu nintzen Bergaran, aurrezkuntzako goi maila egitera, pixkiat kasualitatez egia arran, eta han zautunen irakaslea zoragarria, Ana Carpintero, eta berak errantzatan ez. Joa maia bauzu berezko ontako, zeba ginuen ikasgai bat ipuin kontaketana. Eta errantzatan, amaia pentsatu duzu noiz bat ontara dedikatzia. Eta ez nuen pentsatu egi erran, inoiz. Eta hasi nintzen buelta bat zugumaten, eta erran nuen, zeba ez. Eta hasi nintzen informatzen, tailerretara puntatzen, eta eiarran, egun batetik bertzera, aitei komentatu nien, eta ja, asin nintzen pixket mugitzen, eta eiarran, suertea onditz izan dut, eta jende arraskatorrakin harpatu naiz, eta, hola, momentu batetik bertzera, ja nintzen ipuin kontalari konturatu gabe bezala, bai. Nondik mugitzen zarete? Bueno, hoi da, ere bai bertze gai bat, bai dela garrantzitsua aipatzea, Gipuzko eta Bizkaiatik mugitzen gara gehien, eta Nafarroan badugu gaunditz mugitzeko, ze iduritzen zegoen, Nafarroan bai bat dela beharrezkoa olako gauzak mugitzea, euskera mugitzea, eta Nafarroko euskera mugitzea. Eta, bueno, aigara pixkanaka Nafarroan ere sartzen, gehien bat iparraldian, oinik Iruñarriara iristea kostatzen nahi zaiku, baina, bueno, uste dut dela pixkanakako lan bat, eta ere bai ezagutze prozesu bat, eta nik uste dut hemendik gaintzein Nafarroan ere edukiko dugula gure leku ez. Baina horrengo zoi da, Bizkaia eta Gipuzkoati mugitzen gara gehien. Nahiz Araba ukitzen dugun eta Nafarroa ere ukitzen dugun. Trabak aurkitu dituzuen galdetu behar nizun, baina hau izan daiteke agian trabetako bat, ez? Nafarroan pixkat gehiago sartzearena, Iruñerriatik eta Beitira. Bai, azkenean, bueno, gauzak diren bezala, Nafarroan badagoen errealitate bat da, liburu zaina honditzek ez dakitela euskeraz. Orduan, bueno, hau errealitate bat da, errespetagarria da, ze gaur egun arte egoerak izan direnak izan dire, baino bai nabaritzen duguna da, hoi ez, oinik kostatzen zaigula euskara jateak zabaltzea. Eta guk badugun filosofia da, bueno, kontaketak erderaz iten altugu, inatugu, ez du gezurrik errango, baina euskera indartu barra dela eta euskera iman barra zaiola zait, bultzada hori ez. Eta orduan, bueno, Nafarroan bai haunditzen abaritzen duzu ez dagoela interesik edo kostatzen dela kultura mugitzea. Osa, konparatzen duzu Gipuzkoan, Gipuzkoan astero iten duzte ipuin kontaketak kasi liburtegi guzietan. Hemen urtean lagunez gero txalotzekoa. Gauz horietan nabaritzen da ezberdintasuna. Zenbat diru ere bai, maten den kulturai, ze aportazio egiten den, bueno, nabari da, nabari da. Bueno, hortxe orduan erronka duzu ez da? Bai. Horrengo erronka. Hilabetero gainera, ikusi dugu ere hortxe webgunean, publikatzen duzu ipuin berri bat, ez da? Ez da lan makala orduan, ez? Bai. Hau izan zen proiektu bat, bueno, bertze Olaia bat dago nire bizitzan, Olaia Andueza, nire lagunon bat da, Iruñakoa, eta pixket hasi nintzenean planteatzen ipuin kontalari izan nahi nuela bai edo ez, bai idazten dituen ipuinak eta irakasle honi pasatzen izkio, eta hartan zaten jo, pos gustatzen zaizkit pila bat edo ez, edo bueno. Eta proposatu nion Olaia ez, jo Olaia. Inbartu nik ipuinak, inbartu zuzu marrazkiuz, arrasun gibi marrazten du, eta aurkeztu argara lehiaketen batera, edo bueno. Eta bai, nahiko murritza da lehiaketa formatua modu ontakoa, baina, bueno, web aitean nuen arras argi nahi nula proiektu horren isla bat ere bai egotia webian, eta gainean, eustez, kristona da, ze badu marrazki propio ipuinak originalak dira, eta gainera Olaiaketanik, Olaia nire musikaria intziarteketanik musikatzen dugu eta grabatzen dugu audioz ere entzunalitzateko. Orduan, bueno, neustez material
ez ezaguna da oinik, ze weba berria da, baino potentia dela. Eta gainera gai diferentiak lantzen dugu, eta modu arraspoietetan erustez. Marrazki horiek eta audio horietako batzuk ere web horrian zintzilikaturik daude, ezta? Hor eskuragarri. Da, honeko hiru daude, bi labete gaten dugu, hasi ginen bi puin publikatzen, pixke betetzeko almazen horiez, eta orain hilabetero igoko dugu ipuin bat. Eta gainera egiten altzara bueno, arpidetu edo arpidedun bai. Doainik dela, eta hilabetero abisua bidaltzen datzute ipuina igota dagonian, eta entzuteko pres edo irakurtzeko pres dagonian. Egiten dituzun ipuinetan kritika erabiltzen duzu? Kritikoa zara? Bai, bai, eta bueno, ipuin horrek esku handitz pasten du. Eta, bueno, ipuin batzuk gustuz idazten dut eta bertze batzuk zait, helburu potentiago batzukin, ez? Eta oraingoz adibidez nire aurkezpen ipuina dago, gero bertze ipuinak lantzen du euskal mitologia eta kantzerra, eta urrengo ipuinak, bueno, pixkel lantzen duena da laguntasunetan zer rol ezberdin dauden, eta, bueno, gaia edo zakit azkenean mezua da maite zaitut errangabe zenbat aldi zerten dugun maite zaitut eta batzutan ez gara konturatzen. Eta bueno, pues saiatzen naiz gai arras diferenteak lantzen, baina bai jendeik ezkatzen dionak edo bai bizitzan presentetuenak bederen. Eskaerak egiten dizkizuenetan, edo bueno, plurales ere esango dut, bai. Eskatzen dizute ipuin konkretu bat edo irekia? Bueno, ba, segun horrek iten datzun kontratazioa. Liburutegien normalean uzten datzute libre, edo bueno, aukeratzute obra bat, baina berdin zaie, ez? Azkenean, erten datzute zuk badakizu, zure esku. Zure aukera. Bai, normalean bai. Gero, adibidez, behar berezek duzten pertsonen elkartetatik deitzen digutenean, hor bai eskatzen digute, bueno, pues izatea pixkat, ben, generoen arteko berdintasuna edo pertsonen arteko laguntasuna, lantzen duen gaiak, ezkidetza lantzen duena. Eta holakotan bai, iten dugu igual espezializatuago baino alare, gure helburuen barnean hoi lantzia denez, inoiz ez dire falta holako ipuinak nahiz eta ez eskatu. Normalean, ose, ipuin bat, ipuin bezala kontatzea gatik ez dugu kontatzen. Beti, bueno, ipuin gehien eba dut helburu bat, batzuk positiua eta ertzen negatiua, baina gure iritziz, baina gure ipuinak beti badute karga hoi. Noiz izango da zuen urrengo kontaketa? Bihar ingo dugu bi kontaketa batugu, lehenengoa da Erratzun. Erratzun egonen gara arratsaldeko bortzetan, eta, bueno, izanen da herri mailako ipuin kontaketa bat, eta pozik gaudez, bazanen, bueno, lehenengo alditakoa da kontatzen dugula, hasieran bazanen hasi ginen, baino bai, eta gero gauean bagazi bueno, Nafarroako bertso neguleku itxitara 9-10 urteko aurre ipuina kontatzera. Eta bueno, pixket hori bertze giro beresiago batean edo intimoago batean. Zuekin harremanetan jartzeko, Amaia? Bueno, gurekin harremanetan jartzeko webgunea da modurik errexena, hor baduzue gainera betetzeko formulario bezalako bat, inprimaki bat, eta bidaltzeko guri edo bertzela zuzenean korreo bat, deitu Facebooketik, Twitterretik, bueno. Gaur egun ez dago aitzakiarik, ez da? Bai, ez dago aitzakiarik eta bueno, modu batean edo bertzean nahiko erresa da gure zenbakia lortzea edo gurekin kontaktuan jartzea. Biharko emanaldi horiek baino lehen, esan behar dugu orain ere badugula kontaketa berezi bat, ez da? Bai. Olaia Intziarte gonbidatuko dugu, ez da? Hori da. Eta bere gitarra ere. Eta ze kontatuko diguzu pixka bat? Bueno, erabaki dugu ipuin bereixi bat ekartzea, ez dena sobera ohikoa. Baina, bueno, ez, azkenean gure, zait, gure filosofiai jarraiki, nahi nuen karri ipuin bat adin guztietako balio duena, ze ipuin batzuk adin guztietako balio dute, batzuk adosago gonen direta hartzeak ez, baina, bueno, eta, bueno, lantzen den gaia da eriotza. Eta aukeratu dugu ipuin hau, ze, bueno, irakurri nuenean ipuin hau maite mindu nintzen, ez da nerea. Eta, ez da, erten alda, bueno, nire ustez, taulaian ustez, da eriotza justuen azaltzen duen ipuina edo, bueno, nik momentu hortan eriotzakin bakiak inituen modu batean, eta hortaz aukeratu dugu. Oso ongi, ba, eriotzaren inguruko ipuin bat, ez da? Bai. Publizitatearen ondotik.
Don Esteben Leitza errepidean Menditxuri, beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez. Bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo-goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala. Menditxuri, Don Esteben. Iruñan La Cabaña Desguazeak berme osoko eta konfidantzazko ordezko piezen salmenta. Behar dituzun, pieza guztiak aurkituko dituzun. Ibilgailu bilketa zerbitzua eskaintzen dugu. Profesional eta langiletara autoen piezak debalde eramaten ditugu. La Cabaña Desguazean istripu izandako ibilgailuen tasazio altuena eskaintzen dugu. Profesional eta partikularrentzat arreta personalizatua. Informa zaite 9-4-3-0-3-0-3 telefono zenbakian. Eta iragarki tarte txiki honen ondotik, hementxe dugu gaurkoan ere Olaia Intziarte, bere gitarraz lagundurik. Arratsaldeon, Olaia. Bai. Kontatuko diguzu, bueno, zu abeslaria bazara ere, bai, zure bai, musika egiten duzu, bai, baina badago ezberdintasuna, zure kabuz ibiltzea, ibiltzen zarenean, edo Amaiarekin batera ipuin kontaketetan ibiltzen zarenean? Bai, badago ez, ni hasieran hasi nintzenean Amaiarekin ipuin kontaketak iten, eta gainera aurrendako, suposatu, osea, gaina jakinik niretako aurre direla pixketola ez dakit soberan hola remandu eta ez, aurrekin orden arrasraro izan zen, hasieran egiarran, osea, beti arrasagun garri izan da beti, Amaiaren apoio hola aurren, aurrekiko erlazioi izateko, eta ni pixket bigarren plano batean egoteko ez, baino. Eta, bueno, bertzaldetik musika, iten duten musika arras diferentia da, erren edut. Ipuin kontaketa bat akompainatzeko iten dutenean fondoko musika hoi, jakin marra dut pixken nola segitu bezala ipuinan ritmoa, edo nola moztu kantatzeko bertze kantu jakin batzuk eta hola normalean euskal kantak izan duen direnak, ez? Eta, bueno, pixke nahiko zaila izan zen matia pauso hori, ez? Beti dutenetik, hau da, kantatzera edo nere kantak edo bertsuak edo, kanta, jotzera musika azkenean ipuin bat apaintzeko edo ipuin bat bideratzeko gauza jakin batzutara, ez? Orden, bada diferentzia gerran. Oso adi egon behar zara orduan, bai, ez? Bai, aurre, bai, eta maiak egiten bai, dut. Bai, bai. Zuri Amaia zertan laguntzen dizu Olaiak? Ara, Olaiak dena da poeta dut hori da, ola. Eta azkenean Olaiak musikakin transmitetzen du emozio pile bat. Eta ni beti erten dut, musika dagonean badaute horra hondit ipuinetaz deskonektatzen dutena. Normalean izaten dire kontaketa bakoitzeko hiru lau aur. Eta honditzetan musika horrek iten die lotzia, edo bertzi gabe ni beti erten dut, ipuinak dire gozatzeko. Eta ipuin kontaketa batean gozatzen baduzu musikakin, ipuinekin biharrian, opa, zu, osea, bazkotxek harpatu barra du bere leku, bere momentu eta bere transmisioa eta batzuk, igual musikak, ez da, azkenean musikak eramaten dira gehiago ipuinak baino ez, edo ipuinakin batera musikak orduan eretako bat bertzea ez ditu inoiz jaten eta beti laguntzen dire bat bertzea ez da. Noiztik zabiltza Olaia Amaiarekin batera, elkarlanean? Amaiakin, bueno, Amaia proposamena intzaten duela, ja, izan den dire bi urte edo, urte terdi edo, bai, bai, bai. Justo jo nuen, bueno, Elizondon izan ziren uolde potente batzuk eta erangitzuten pues, txokotoko hau zuen kriston, bueno, kriston unamena ez, eta egin nuen hola horren urte, urrena bete zenean, lehen da bizikoa, egin nuen kanta bat espreski pues, bertan jotzeko ez, eta Amaia ikusi zaten, eta egerran ez ginen sobera harremanik, ni Amaia naizpekin beti izan nahi zola kuadrilako eta hola, eta egun hartan berian Amaia etorri zen eta errantzuten. Jo, pues Olaia, hasi naiz proiektu honekin, eta gustatu zait, zein duzun, eta haber, bueno, haber parte hartu nahi nuen, edo bederen probatzeko, ez? Eta horren erran nuen, bueno, bale, osea,
Enuen espero eta enaken zeta zeizen solasen, nik enuen hartu gauza sobera serio bat ez dela asiera, erra, bueno, vale. Ez, eta bapatien izan zen kriston salto, bapatien ja hasi ginen aurra intzinean patzen, eta nik eran, bueno, gero leia, non sartu zela. Eta pixka erraroa ez, baina hasi ginen ikuste erran eta hilabete gutxi batzutara elkartu ginen. Eta segiduan, hasi ginen, hasieran izan zerbien bizketola egun nahiko eruak eta atxean eta ere bai lanian. Eta bidez, lehen da biziko emanaldiak iteko gaztetxean eta hola. Eta, bai. Mui, hasieran ikan ikatu bai, ginen. Bai, duela urte bat edo, hartan bai. Alda, ez? Asien bai. Ipuin batean baino gehiagotan kolaboratzen duzu? Bai. Batugu obraiak inbatzu kola elkarrekin eta bueno, amaiak beraldetik egiten du ere bai, baina pues, badire obraiakin batzuk izena dutena pues, adibidez amatxiren ipuñak edo trikitilariarena edo helduen kasuen beldurrek eta hola. Eta pues, obra horietan ez kolaboratzen dut eta da gehien lan dut ugunek, momentuz. Bai. Lehen ere aipatu dugu zuen web horri horretan atal baten izena xirrikituen jostunek dela, bai. Ezta? Eta horrek badu esanahi berezia, ez, zuentzat. Bai, azkenean xirrikituen jostunek da, pues hori, ez, erabaki ginen, azkenean ipuinek badute helburu bat eta da gure kasuen pizket gizartean badiren utxune edo kasu honetan xirrikitu horiek, pizket jostia eta bertze nolabait gauza batzuk deseraikiz, bertze batzuk eraikitzea, ez? Uh-huh. Eta, bueno, hoi. Bai, da, gero, bueno, gomien baten bueltatu hilo bat izen nahi, ze, egiren izen bat, baina zinekin zen. Borobile, ez? Bai, borobile. Da, gero, ez, azkenean, pues, bai gara bi pertsona, gure artean, pues, azkenean, baten garela kariña hundu izta, xirriek ertu da bazan, ez? Xirriek man. Eta gero, bueno, gu eta kuadriakoa gara eta bueno, gure kuadria oso neko kitua da, enplan guztetan zaigu ibiltzea leku guztietan eta salsa guztietan sartu gaude eta pixket izen horrek batzen zuen gu ginen guztio, ez? Salserak, ez? Bai, hoi da, hoi da, kitua gertea ze kitua zaren, ze salsera zaren, beti alde guztietan, ez? Simpatia horrekin dala eta horren, bueno, ne ustez, bai, izenak itzakula pixket isla, ez, zer egin nuen horrena. Itz joko polita orduan, ez? Bai. Oso ongi, gaur eriotzaren inguruko ipuin bat ekarri duzue, bai. Ze izen dauka? Berez, bueno, liburuen izena Jaki la muerte da, oixe, erdaraz bat da, bai, espainol ez da liburue. Baina, bueno, guk ez dugu izenik patu, guk bertsonatu dugu, ze azkenean igual ez da beti sobera egokia izena badun zerbait izena kanbietzia. Beti ez, baina, bueno, eta hortaz. Bai, gainera da, ipun, tradiziozko ipuin bat da, Irlandako uste dut, eta azkenean, bueno, berez tradiziozko ipuin hoi izkuntza honditzetara pastu da, bieten artean erderara, baina berez inglesa da ipuina, eta, bueno. Hoxe, bai. Bai, berexe da. Osongi ba, Olaia eta Maia, nahi duzuenean, hementxe xaloan, ba, plazer bat izango da zuek entzutea. Bale, mila esker. Euskal Herriko, kostako, herri txiki batean, bizi zen Jak. Etxe berria tarren etxean, bere amarekin. Jak, mutila saia zen, isila, eta bere ama, koxua. Gaixo zegoen. Eta horregatik, egunero, esnatzean, Jak, bere gana urbildu eta laztan eta musu, osu, ez betetzen zuen bere aurpegia. Eta ondotik, gosaria prestatzen zion. Eta gero, ondartzara joaten zen, pasioan. Olatuen joan etorriak ikustera. Orduak pasatzen zituen itsasora begira. Kresala usaintzen, bere hankak ondarretan galtzen. Eta orduan, egun hartan, norbait hurbiltzen ikusi zuen. Eta segituan ezagutu.
egun onjak. Non dago etxe berriatarren etxea? Eta nore galdetzen dit ba? Eriotzak. Eriotzak. Eta nola dakit eriotza beharrean ez zarela lapur bat? Nola dakit eriotza zarela? Eriotza naizelako jak. Bariotza bazara? Eriotza zarela erakutsi beharko didazu. Badakit, eriotza bazara? Haunditzeko kapaza zara? Eta zeru guztia estaltzeko, mundua iluntzeko. Eta antxe hasi zen eriotza, haunditzen, zerua betetzen, eta mundua momentu batez beltza egin zen, beltz bihurtu zen. Eta berriz ere, bere tamainara bueltatu zen eriotza. Ikusi alduzu, jak. Senditzen dut, baina ez dut ezer ere ikusi. Hainbeltz jarri da guztia, enintzela deus ikusteko kapaza. Eriotza, urduritzen hasi zen, haserretzen. Jak, esaidazu non dagoen, etxe berriatarren etxea. Ongi da. Esango dizut, baina hortarako lehenik, bertze proba bat jarriko dizut. Egin garraxe, bertako mendiko harriak erori arte. Arrainak itxasotik saltoan atera arte. Eta antxe hasi zen eriotza. Eta harriak. Erortzen hasi ziren, arrainak saltoka. Neramak, beldurrezko historia kontatzen ere, holako joak egiten ditu. Badakit, azkeneko proba jarriko dizut. Eriotza bazara. Hemen dudan, kaixa txiki hontan, sartzeko kapaza izango zara. Eriotza, iskin guztietan sartzen da. Eriotza karna sartu. Eta esan zion. Ongi da jak. Eta txikitzen hasi zen. Geroz eta txikiagoa egiten. Eta intxaur baten tamainako egin zenean. Pst! Kaxan sartu eta... preso gorde zuen jakek. Eta etxera itzuli zen. Eta etxe parean zegoela. Leiotik begira jarri zen. Eta antxe ikusi zuen bere ama. Aspaldiko partez, bizitzeko gogoarekin esnatu naiz.
bizirik sentitzen naiz. Jak, hau, ospatu beharra dago. Zoaz Jose Arakinaren gana. Eta eskaiatu jozu daukan aragirik goxoena. Bazkari handi bat prestatuko dugu. Eta antxe joan zen Jak, Jose Arakinaren gana eta esan zion. Egunon, Jose, daukazu xolomori goxoena eman. Ama, hobeto sentitzen da. Xolomori goxoena! Jak, ez dakizu gaur pasatakoa. Gaur egun arraroa da. Goizean, labana hartu, zorroztu, eta zerriaren gana joan naiz. Eta labana sartzeran dindu, axup! Labanak salto egin dit eskuetatik. Eta berriz sartatu naiz. Eta berriz! Eta ez dut zerria hiltzea lortu. 40 urte dara mazkit ofizioan. Lasai, Jose. Oiasku bat eramango dut orduan. Oiasku bat, oiaskuekin berdin. Urrutik heldu, fuerte, laban hartu eta zas! Burua moztu, eta berriz joaten zen bere lekura. Gaur egun arraroa duk, Jak. Senditzen dinaz, baina ezingo dizut ezerrerez eman. Jak, etxera bueltatu eta amari gertatutakoa kontatu zian. Senditzen dut, ama, gaur egun arraroa da. Lasai, Jak, hortura joan. Ekarri porru batzuk, azenario batzuk. Eta zopa goxo, goxo bat egingo dugu, barrenak berotzeko. Eta antxe joan zen, Jak. Baratzeko azenarioak hartu eta... Barazki bat lurretik ateratzen zen. Ateratzen saiatzen zen aldiro. Lurrak indarra handi bat egin eta berriz hartzen zuen bueltan. Ama, gaur egun arraroa da. Eta gertatutakoa kontatu zion. Lasaiak, beranduago jango dugu. Eta egunak pasatzen hasi ziren, bata bestearen atzetik. Eta denetik gehiago zegoen. Tristura gehiago, gose gehiago, zorri gehiago, arratoi gehiago, pobrezia gehiago. Eta orduan, Jaken ama, beregana hurbildu eta goxoki laztanduz esan zion. Jak, sentsazioa daukat. Azken aldian gauz oso arraroa gertatzen ari direla. Eta guzti honen atzean, zu zaudela. Zetorren ama. Eta ni. Nik ez zaitut galdu nahi. Eta kaxa batean preso daukat eriotza. Orduan amak. Semea goxoki besarkatu zuen. Eta
musu bat emanez esan zion. Maitia, mila esker. Asko eskertzen dizut egindakoa. Baina nire ordua heldu da. Ez zaitut utzi nahi. Baina zurrek min ematen didate. Nekatuta nago bizitzez. Eta nire ordua da. Jak, munduak ezin du modu hontan jarraitu. Aurrera egiteko ordua da. Eta orain, egizu egin beharrekoa, Maitia. Eta ez aztu, asko maite zaitu dala. Ez naularritzen azken orduan, arnasa galdu beharra. Bide xumea ezitu harren amilegiaren larrak. Ardo berriak onduko ditu mahastietan aien zarrak. Gure oraina arrazoiturik beste batzuren biarrak. Ardo berriak onduko ditu mahastietan aien zarrak. Gure orain arrazoiturik beste batzuren biarrak. Ez nau iluntzen baratzatikan azken lore. Arratxaleko argi betera, zentzu denak humiltzea. Amets betezko loa baitakar, behin betirako hiltzea. Orduak pasa zituen, Jakek. Itxasora begira. Pentsatzen, negarrez. Eta orduan erabaki zuen. Kaixa hartu. Eta musu handi bat emanez. Eriotza aske utzi. Eta zerua inguratzen hasi zen eriotza. Eta joan aurretik, Jaken belarrira hurbildu eta esan zion. Jak, mila esker, libre uzteagatik. Orain, ez duzu lertuko. Baina ni, ez naiz gaizoa, ez naiz txarra. Bizitza eta ni, txampun berdinaren, bi aldeak besterik ez gara. Eta orain, banoa, lan asko daukat egiteko, eta denbora gutxi. Eta etorkizunean, ikusiko gara, ordura arte, zorion txubize. Eta airean joan zen, eta Jak, antxe gelditu zen. Orduak pasa ziren. Eta gaualdera etxera itzuli zen. Eta etxera sartzen antxe topatu zuen bere ama.
bere gustuko aulkian jarrita, bere soineko politena gainean zuela. Aspaldiko parteko irribarre ederrena hoan. Hilda.